Kaixo, eta eskerrik asko, gaurko honetan geure gonbidapena onartzeagatik eta geurekin egoteagatik. Euskara kontuak izango ditugu izpide, datozen minutu hauetan, orain gutxi pasada Euskararen eguna, orain gutxi eginda baitere Euskaraldiaren bigarren aldia. Nola bizi izan dituzu hori zuk zeuk, bai zure departamentuan eta baita modu pertsonalean ere? Bai, bueno, arraroa izan da, ezta? Urte arraroa izan da, eta gauza asko jauzi dira, era presentzialean ezin izan dira egin, baina pozik, pasatu dalako Euskaraldia, ariketa sozial hori, bueno, milaka eta milaka herritarrek egin dutelako, iaian da 80.000 herritarrek izena eman zutelako, eta bueno, entrenamendu hori egin zuten, 25.000 arigune izan zirelako martxan, eta orain esan genuen, entrenamentua bukatzen danean, jarraitu behar dugu, arnasgune horiek eta zaintzen eta lantzen, eta gure programazio orokorrarekin aurrera, eremu sozioekonomikoko plana aurrera eramaten, eta enpresekin eta lanean, eta apur bat, feedbacka jasotzen, Euskaraldiaren inguruko feedbacka establezimentu handiekin, ia zelan joan diren gauzak, ze badakigu, establezimentu topera egon direla, tabernak itxita egon direnez, horiek topera egon dira, eta gu bagenekien oso importantea zala, Euskaraldiaren ariketa hor, eta horiekin ere hitz egiten, aber zelan joan dan, eta oso pozik daude, egia da, eta hori izan helburua. Beraiek ikusi dute, balio erantzi bat dela Euskara, euren negozioetan eta saltzeko ona dela, eta bezeroak Euskaraldia bukatzean bere jarraitzen dutela, erosketak egiten, eta hori izan helburua. Integratzea apurka-apurka, bai establezimentuetan, bai enpresetan, bai gizarte erantzukizunagaitik, edo bai balio erantziagaitik, euskarak egon behar duela presente, eta orain euskara erabilera planekin aurrera esparru askotan, eta hori izan, gure helburua. Miren, Euskararen inguruan hizkuntza ohiturak aldatzea da, Euskaraldiaren helburua, eta Eusko Jaurlaritzaren barruan, zeintzuk dira ohitura horiek? Lakuako pasilloetan belarre jarriko bagenu, ze hizkuntza entzungo genuke? Bueno, Lakuako pasilloetan eta egunotan gitxien txapak ikusten ditugu, eta hori horrek erraztasun bat ematen dizu, badakizulako norekin hitz egin dezakezun, inolako estres linguistikorik gabe, eta oso polita da kafe makinaren inguruko horiek, egia esan, jarraitzen dugu kafe makinetara joaten, eta txapei esker eta oso aldaketa handia, lehenengo edizioan, eta bigarrenean. Zer ikusten da, jentea bai belarri prestak eta ahobiziak horrari direla entrenamentu horretan, eta hori da, egin behar zena, eta oso pozgarria askok eta askok esaten digutelako nik hemen bakarrik egin dezaketa euskeraz, eta hori da gure realidadea, oso desberdina, herrialde batetik bestera, eta lantokietan, igual lanpostuan egin dezakezunetik aparte, oso pozgarria da eremu informalago batean, kafe makinetan ere askoz gehiago entzutea euskaraz, eta lasaitasun horrekin, eta batzuetan, igual gaitasun txikiagoa dutenek ere zelan ari diren entrenamentu hori eta saiatzen, hori oso pozgarria da, hori da ariketa sozial honen helburu nagusi, entrenamentu bat egitea, lasaitasun osoz, eta estres linguistikorik gabe, eta hori ikusten da eta entzuten da, eta suposatzen da gainerako erakundeetan ere hori ikusiko dela. Euskaraldia euskalgintzan aritzen zareten, euskalgintzaren bueltan dauden, eragile ezberdinen arteko elkarlanaren fruitua da, euskalgintza ulertuta, erakunde publikoak, euskara elkarteak, bestelakoak. Elkarlan hori, beste ze esparrutan ikus entzun edo nabaritu dezakegu? Bueno, gehienetan, 2017an sartu ginenean gure taldeak oso argi eduki genuen, olako lankidetzarik gabe, euskara normalizazioan aurrera egitea oso zaila izango zala. Gaur egun gobernu batek bakarrik ezin du, ez da diru kontua edo legeak onartzearen kontua bakarrik, lankidetza eta indarmetatze hori beharrezkoa zala, eta hor daukagu Euskaraldia. Euskaraldiak lortu duena da, jente asko ilusio handiarekin urreratzea gure programa honetara, eta bi hankadun lankidetza horrek hori dakar, era guztietako jendea daukagu, herritarrak, eta batzuk gauza bategaitik edo besteagaitik animatu dira hori egiten, eta hori ari gara apur bat esparru guztietara zabaltzen, eremu sozioekonomikoko plana 2023 arte indarrean dagoena, eta gainera jarri genduen martxan Euskaren Aholku Batzordeko eremu soziolinguistikoko batzorde hori ere lankidetzan eraikitako
programa bat da, ezta? Horrela ulertzen dugulako, gure gobernantza berria 21. mendean horrela izan behar da. Guk daukagun gauzarik importanteena, hizkuntza gutxitu eta normalizazio bidean dagoen hizkuntza legez, hori daukagu gauzarik handiena. Euskalgintzako sektore oso potente bat, know-how bat, eta erakundek hori aprobetxatu beharra daukagu, eta saiatu, probatu, eta gainera ikerketan ere dabiltzan jentea, Orduan, metodologia batekin, ikerketarekin eta euskalgintzako mugimenduarekin batera, aurrera oran behar dira programak. Miren, guazen apur bat euskararen egoeraren inguruan berba egitera, Abadia saria jaso duen Peio Jauregik bere hitzaldian azaldu zuen, interesgarria izan daiteke, ideia bat izan daitekeela Gipuzkoa bera, ari gure moduan erabiltzea, oraindik ere geratzen da hortarako, baina zenbat geratzen da Gipuzkoan, zenbat geratzen da gainerako lurraldetan? Egia da, Gipuzkoan, Gipuzkoaren egoera soziolinguistikoa oso ona dela, konparatuta Bizkaikoarekin edo Arabakoarekin, eta gauza askotan erabiltzen dugu Gipuzkoa, edozein programa jartzen dugunean adian traktore moduan, apur bat pilotaje hori egiteko, gero gainerako herrialdetara eta zabaltzeko. Eta egia da, Gipuzkoak gazteen artean esaterako euneko eunak euskaldunak dira, ezta? Bestetan ere, bagoaz apurka-apurka, baina egoera oso ona da, eta Gipuzkoako herri askotan euskaraz bizi daiteke, eta bai enpresetan ditugun erabilera planetan eta askoz aurreratuagoak doaz. Oraintxe bertan jarri dugu lanbide heziketarekin euskaraz talentua gara programa, eta askoz errezagoa da Gipuzkoan topatzea enpresak nun instruktore eta euskaldunak izendatu daitezkeen gure lanbide heziketako ikasleek egin ditzaten, beraien praktika dualak euskaraz. Beraz, egia da, guk erabiltzen dugula Gipuzkoa traktore moduan, eta egin behar duela lan hori, egoera soziolinguistiko hori badaukalako, eta alde horretatik, hemen pilotatzen dena gero errezagoa da, gero beste herrialdeetara eta zabaltzea. Bizkaian bere oso ondo goaz, baina, oso hiri handiak ditugu oraindik, oso erdaldunak izan direnak orain dela 20-30 urte, eskerralde osoa esaterako, baina ari garaia berreskuratzen, eta batez ere umeak eta gazteak hezkuntzari esker euskaldunak dira, eta hor ere bagoaz, Bizkaia atzetik doa, eta Araban ere oso aldaketa ikaragarria handia egin da, Gasteizen indarra handia dago, gogoa handia euskara normalizatzeko, eta beraien egoera ere egia da, orain dela 20-30 urte askoz kaskarragoa zela, eta baloratu behar da ze bide egin duten herrialde bi hauek ere, Baina, bagoaz apurka-apurka. Horiek dira nolabait ere Euskal Herri barruan zure sailburuordetzaren azpian dauden lurraldeak, hor dago baita Nafarroa, hor daude iparraldeko lurraldeak ere, nolabait ere Euskara hiru administrazioaren menpe dagoela esan genezake. Zein da zeuen arteko harremana, administrazio horien arteko harremana? Oso ona eta emankorra, 2017an sinatu genuen Iruñean hiruko ituna izenekoa, eta itun horren helburua da elkarrekin, ahalik eta programak gehien, eta zabaltza Euskaraldia esaterako programetako bat da, hiruron artean ari garena antolatzen, eta praktika onak ere elkartrukatzea, errespetuz, bakoitzak, administrazio bakoitzari errespetuz, baina elkartrukatuz gauza horrek guztiak, ez dauka zentzurik guk eraikitako programak bai helduen alfabetatzean, bai aisialdian, bai EAS adierazle sisteman horrek guztiak partekatu behar dira. Eta batez ere hori, elkarrekin eraiki programa asko, bai ingurune digitalean, bai eremu sozioekonomikoan, bai hori da helburua, eta lortu ditugu azkenengo urteotan horiek aurrera erbatea. Goazen euskara eta alor ezberdinen, sektore ezberdinen arteko harremanak aztertzera gazteak eta euskara esaterako. Zein da momentu honetan ekuazio horren emaitza eta zer egin daiteke emaitza hori hobetzeko? Nik beti esaten dut oso injustuak garela gazteekin, beti gazteen atxikimentua txikia da, gazteen konpromisoa txikia da, eta ikusi behar dugun nondik datozen eta zei bilbide egin duten gure gazteek, Gure gazte eta umeek dira euskara gehien erabiltzen dutenak. Hori inkesta guztien arabera, bai arrue eskolan egindako ikerketaren arabera eta bai beste ikerketen arabera. Zer gertatzen da? Gure gazte asko eta asko, nerabe asko, erdiak baino gehiagok, euskara ikasi dute eskoletan. Eta hori karagarrizko meritua da, familia hauentzako ere,
Ez dira bizi, euskaraz bizi garen lekuetan, hiri handi eta herri handietan bizi dira, oso aukera gutxirekin askotan, ez? Euskara erabili ahal izateko, eta gero beti beraien kontrari gara, ez da, nerabek ez dute euskaraz egiten, eta, bueno, nik uste dut nerabek kasu horietan ikusten dutela euskara hizkuntza akademiko lez, ez da, beraientzako da, azterketak, etxeko lanak, eta ez daukaten ez, aukera handirik, kirolean igual, edo aisialdian euskararekin gozatzeko, kontrako hori, kontra ateratzen dira, normala da. Baina egia da, nerabe hauek gero errekuperatu egiten ditugula. Esan nahi dut, euskal kulturan eta euskaran oinarritutako hezkuntza bat eta heziketa bat hartzen dutenean, hauek gero badatoz, eta hori konprobatuta dago, esan nahi dut. Nerabe hauek eta unibertsitatera doazenean oso argi ikusten da, euskaraz dakiten lagunak eta hoiekin elkartzen badira, txipa aldatu egiten dute. Eta gero familia bat osatzen dutenean oso argi ikusten da ikerketa guztietan, euskara transmititu egiten dutela. Beraz, bueno, gazteei eman behar zaiena da aukera gehiago, euskaraz gozatzeko, ingurune guztietan, digitalean, aisialdian, eta lotu dezaten hizkuntza gozamen horrekin, ez? Eta gero egingo dute, eta egiten dute, eta ari dira euskaraz hitz egiten, beraz, bueno, gurea da lana eskaintzeko, eta beraiek egingo dute, ze badakite, eta gaitasuna unibertsal hori edo ezagutza unibertsal hori lortzea hori oso handia da. Ze belaunaldi batzuk falta dira, ezagutza hori unibertsal hori orokortzeko, eta hori da behar duguna. Azaroan, Euskara eta feminismoa bidilagun izeneko jardunaldi batzuk egin dituzue. Zer dute batak bestearen gandik ikasteko? Zuk zeu gainera berdintasun kontuetan formazio ere baduzu? Bai, eta nire obsesioa esan, ez da, Euskararen aholku batzordearen azpian olako batzorde bat, gurutzak eta hau, kudeatuko duen batzorde bat eta antolatzea, eta hasi ginen, ja oindala urtebete eta lanean, beste batzorde baten, egia da, Euskal Herriko aditurik eta honetan onenak ditugula, eta oso gauza interesgarriak egin ditugu. Ez da, ulertzeko ze karpen egin aldion, batak besteari. Eta, inbidiaz ikusten dut, ez da, orain berdintasunean eta feminismoan etorri edan gorakada hau eta aktibazio hau, ez da. Eta horretan ere ikusten dut nik, hortik ikasi behar dugula ere, euskararekin gehiegi ez erlajatzeko, aktibazio hori behar dugu, eta ni seguru nago, Irene Arraratzek zuzendutako Euskara aholku batzordeko batzorde atal honetan, seguru hemendik eratorritako lanek eta ikerketek balio handia izango dutela, elkar gurutzak eta hori ulertzeko eta elkarri elikatzeko, honen inguruan, bai. Soka berdinetik tiraka miren, feminismo eta berdintasuna izeneko hiztegia ere kaleratu duzue. Ze hutsun ikusten zen duten horretan? Bai, beharrezkoa zen, horre azkenean euskaraz terminologia asko, 150 termino duen hiztegia da, eta bakoitzak erabiltzen genduen zen hitzak era desberdinetan. Eta horre egin dena da, Eluiar Fundazioarekin batera elkarlan bat adituekin, eta jaso bai legeria, bai nazioarteko legeria, bai hemen dagoen, indarrean dagoen legeria gehi mugimendu feministak erabilitako terminologia, eta guztion artean, erabaki, terminoiak zelan egin behar diren, eta definizioak ere jarri, beharrezkoa, gure gazteek eta erabili ahal izateko, bai hezkidetza programetan, eta zerbaitik ez, feminismoa orain euskeratik eraikitzeko aukera, lehen, guk dena irakurri behar izan dugu gazteleraz edo ingelesez, eta orain badaukagu terminologia bat, eta badaukagu aukera, hasita gaude, feminismoaren libururik eta nagusienak ere itzultzen, beraz, orain egin behar duten gure gazteek da feminismoa, eta gazteak ez direnak euskeratik eraiki. Beste kontu batzutara guazen, topiko bat da, honezkero miren, esateak gero eta mundu globalizatuago baten gaudela, topikoa bai, baina egia baita ere,
Eta hor guztian, nola bermatu Euskararen presentziaz? Hainbat utxune ere atzematen dira, eta horren adibide, utxune horiek estaltzeko edo egiten diren ekimenak orain gutxi adibidez, Disney Plus plataforma horretan, pelikulak euskaraz jartzeko deialdia edo eskari egin dute batzuek. Twitch izeneko beste streamerren plataforma batean euskara ofizial izateko nolabait ere ekimen bat ere jarri dute martxan. Nola ikusten duzu hor guztian? Nola ikusten duzu euskararen presentzia mundu errealean eta virtualean? Bueno, erronka handi bat da, ezta? Baina erronka moduan ikusi behar dugu, zailtasun moduan, ze hor borrokatu beharra dago, ezta? Egia esan, umeen filmetan eta hori saiatu behar gara Disneyko eta, horiek gustatzen zaizki orduan, horren kontra ez dago egiterik, ez? Guk egin dezakegu, gure produzio propioa, baina horiek ikusten dituzte, eta beharrezkoa da, batez ere, euskara ikasten ari direnei hori euskaraz eskaintzea. Oso zaila da, enpresa handi hauekin, oso txikia garelako, ez? Eta beraiek kontu horiek egiten dituzte, ez? Baina egia da, jarraitu behar dugula bide horretatik, enpresa handi hauekin, ia gutxieneko batzuk euskaraz dauden, edo jartzen dituzten, gu badaukagu beste programa bat ere kulturatik, filmeak euskaraz eta emateko, eta gero, zenbat eta gero telesaiak edo serietan eta askoz bere zailagoa da. Baina horre gure helburua da, gitxienez, transkripzioak eta azpitituluak euskaraz lortzarena, teknologia badaukagu, eta bihar edo etzi hori da gure helburua. Guk badakigu gure gazte jatorrizko hizkuntzan kontsumituko dutela hori guztia, hori horrela da, ez dute gazteleraz ere ikusten, ingelesez badira ingelesez ikusten dute, baina badakigu irakurtzen dutela, ez da? Gero, orduan, hor egon beharko litzateke euskara ere, eta horretan ere lanean ari gara teknologia eta hori egiten, badakizu itzultzaile neuronala hor daukagula, eta adimen artifizialean oinarritutako teknologia horrek mugagabea dauka garapen hori, eta garatu behar da. Baina garatu behar dugu sintesia, garatu behar dugu hori guztia, gailuek euskeraz hitz egin ahal izateko, baina nik aukera moduan ikusten dut. Badaukagu teknologia guztiena da, eta horren gure hizkuntza txertatuta dago. Eta gure hizkuntzak daukana da, korpus nahikoa, horre guztiak, makina guztiak, entrenatu ahal izateko. Beraz, guretzako erronka da, eta egongo gara leku batzuetan. Hor gainera, bigarren aldia ere badago, ez da? Askotan zerbitzu batzuk eskura eukitzen dira, baina ez dira erabiltzea, ez da? Erabiltzea hori da, ez da? Ze askotan, oso marka potenteekin, Microsoftekin edo egindako hitzarmenen ostean eta hor erabilidan diruarekin eta egindan saiakerarekin gero beraiek esaten digute ez direla erabiltzen, ez da? Orduan hor pedagogia ere egin beharra dago, ez? Esan nahi dut, euskaldunok gure lehenengo hitza eta gure ordenagailuak euskeraz jarri behar ditugu. Euskeraz jartzen ez baditugu zertarako ari gara eskatzen, ez errez. Orduan hor gure ardura ere bada pedagogia hori egitea eta ez apur bat dekretu bidez, esaterako eskoletan eta hezkuntzan, ordenagailu guztiak euskeraz jarri eta jenteak ohitura hori hartzeko, ikasten baduzu euskeraz, hortik aurrera euskeraz. Mundu zabaletik berriro ere, geurera etorriaz, euskarazko tokiko hedabideen inguruan gustatuko litzaiguke hitz egitea Miren, Goienak esaterako 20 urte bete ditu aurten, nolabait ere, hedabide horien artean erreferente dela ere esan genezake, ze garrantzia dute zuentzat, zuen departamentuan era honetako hedabideek? Zuen garrantzia ezinbestekoa gure normalizazio prozesuetan, ez dut imaginatu bere egiten, ez? Hizkuntza gutxitu bat zela normalizatu daitekeen hedabiderik gabe, ez? Eta zuek zarete tokiko hedabideak jendearengan hurbilen zaudetenak, eta zuek zarete berezitasun hori daukazuenak, ez da? Azkenean zuek ematen duzuen informazio hori maila nazionaleko hedabidek ez dute ematen, ez? Eta maila internazionalekoak are gutxiago, ez? Eta egia da jendeak ere hori nahi duela, ez da? Hurbileko informazio hori, eta entrenatzen duzue jente asko euskeraz eta irakurtzera, gainera zuen
edabide asko ikusten dute erdaldunek ere, hori komentatzen dute, argazkiak ikusten edo ez dakizat, hurbileko berri horiek eta historia horiek kontatzen dituzuenez, hori ezinbestekoa da guretzako, jentea entrenatzeko eta jenteak gozatzeko lehenengo momentutik hurbileneko informazioarekin. Orain helburua da, gero eta eleanitzagoak diren gure euskaldunei zorionez, gero eta eleanitzagoak edo gero eta aniztasun ikaragarria handia daukagu, gure euskaldun berrien artean, eta horiek erakartzea, ez da? Horientzako erakargarriak izan daitezen, eraiki gure produkturik onenak eta erakargarrienak, eta horrezagaitik guretzako beti estrategikoak zarete. Miren, lehen aipatu dugu, ez da, euskalgintzan, erakunde publikoen eta bestelako eragileen arteko elkarlanaren garrantzia eta zentzu horretan goienaren ereduan nolabait ere hortik doa, ez da? Bertan euskara elkarteak dira bazkideak, baina baita udalak eurak ere, langileak ere baita, hortik doa bidea? Bai, hori da bidea, ez da? Azkenean, erakundeak daudenean eta gizarte eragileak eta daudenean eraiki daiteke produktu batzuk, baliabide batzuk izango dituzten produktuak, herritarrei begira daudenak, eta bi hankak daudenean, gizarte movimentuak, gizarteak zelan mugitzen den eta zer behar duen badakite, baina erakundeak ere, ez da? Hori apur bat koordinatzen, produktu erakargarriak egin daitezke, eta hori da kontua, baliabideak urriak dira, beti gaude krisi baten espada beste baten sartuta, eta erabiltzen ditugun baliabide horiek, erakundeen partetik gutxienez badauka erantzukizun bat, ez da? Egiteko produktu erakargarriak guztientzako, jende guztientzako izango direnak, eta gure hizkuntzaren normalizazioan aurrera pausoak emateko balio izango dutenak. Eta zuen ereduan niretzako oso egokia da, eta gainera horrek dakarren gero garapena, ez da? Zuek kudeaketa aurreratuan, ere oso aurreratuta zaudete, eta hori da, ez da? Produktu profesionalak, gaur egungo kudeaketa aurreratuan oinarritutakoak, eta guk hori esaten dugu, azkenean kopiatu behar direla olako egiturak eta olako funtzionatzeko erak. Bestela gaur egun ez dago aurrera egiterik, ez? Bukatzaldera egin behar dugu, badirudi gaur egun ezin ditekela, elkarrizketa batekin, koronavirusaren pandemia galdetu barik, eta zoritxarrez hau ere ez da salbuespena izango. Pandemia honek guztiak eta ekarri dituen ondoriek nola eragin diote euskarari? Zehor adibidez, konfinamentuan aipatzen zen, ez da? Jende askok etxean egon behar horrekin, eten da ikusi zituela euskararekin zituen harremanak izan eskolagatik, euskaltegiengatik, harreman sozialengatik. Nola ikusi duzu zuek hau guzti zuen departamentutik? Kolpe ikaragarria izan da, eta oso tristea zen, egunean ikustea zelan jende asko galtzen zuen aukera, euskararekin konektatuta egoteko. Azkenean horrelako gauza bat gertatzen denean, konturatu gara ze ahulak garen, ez da? Bizitzako esparru guztietan, baina batez ere normalizazio bidean dagoen hizkuntza batentzako, eskolak itxi zirenean guretzako izan zen hondamendi ikaragarri bat. Etxe askotan ez zegoelako ordenagailurik edo zegoelako konexio potenterik, 3-4 personak lan egin ahal izateko, eta izan ditugu ume eta gazte batzuk inolako kontakturik gabe euskararekin. Gainera, kontaktua eta interneta egondan lekuetan ere, naiz eta ordenagailu bidez hartu klaseak eta ez da berdina. Hizkuntza bat ikasten ari zarenean presentzialtasuna ezinbestekoa da. Eta jauzi zaigu dana, gero orain zabalik ditugu eskolak, baina etenda kirol antolatu guztia, aisialdi antolatua, eta konturatu behar gara, herri handietan eta hiri handietan, esparru hauek ezinbestekoak direla, ez da? Euskaraz eta egin nahi dutenentzako, beste aukerarik ez dutelako, ez? Orduan, zer ikasi dugu? Hurrengo bat datorrenerako, seguruenik eduki digital gehiago izango ditugu, eskolan bestera batera antolatuak egongo gara, entrenatuak, eta igual balio du, krisi honetatik indartsuago eta ateratzeko, hausnarketa bat egin behar izan dugulako,
eta hemetik aurrera, eraiki hori guztia askoz bere prestatuago egoteko. Ni horretan gitxienez oso positiboa naz, ahuldadeak ja identifikatuta ditugulako, eta orain lanean hasiko gara horretan. Datorren, edo dagoeneko gure hartan dugun krisi ekonomiko ere ez da makala izango. Horrek esango du eraginik Euskarari bideratutako aurrekontuan? Egon daiteke hor tentazioa murrizten hastekotan Euskara bezalakoetatik murrizten hasteko? Ez dut uste, guk badakigu zer sufritu dugun, eta krisi mundial honetatik, azken munduko krisi bat da, horreri aurre egin ahal izateko gure hautua da euskeratik, aurre egitea horreri guztiari. Eta euskeratik egin nahi badiogu aurre, eta erronka hoiei aurre egiteko euskeratik, ze guk munduan, euskaldun izate horretatik ekarpena egin nahi dugu mundu honi, baliabideak behar ditugu, hori argi dago. Baliabideak behar ditugu eta alde horretatik oso positiboa naz. Espero dut mantentzea eta batez ere datorren urteari begira gure elkarteek, gure deialdi guztiak eta ondo hornitzeko dirua izatea. Hori ari gara borrokatzen eta uste dut lortuko egula. Miren Dobaran, eskerrik asko, gaur geurekin egoterren eta geure galdera hauek guztiei horrela erantzuterren. Eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.